Eta itzuli, itzuliko naiz, edo hilik eramango naute lurrarekin bat egitera, Aitona Amonen lurraldera, iturri gorriri begira, zarobe ondoan, aize eta belaino, aitz eta zurrumurru, zeu baino ez, Goroldio eta Iratze. Jesús Galíndez ezin izan zen itzuli, ez da hilda gero ere. Amurrioko muñoan, lurperatua izateko aukeratu zuen lekua utxik dago. Haren begietatik sakon sartutako paisajeek berdintxu jarraitzen dute. Behelainoa eta aizea. Baina haren gorpua Karibeko urrepeletan geratu zen betiko. Zarobeko muñoa zain izango du aurrerantzean ere. Muñoan dago, nire zain. Galíndez, Ilobi Irekia. Jesús Galíndez Suárez, Madrilen jaio zen 1915 urriaren 12. Ezin izan zuen bere bihotzeko Amurrion munduratu ere egin. Paradoxa tristea, Aitona Amonen lurraldea hainbeste maite zuen gizonarentzat. Bertan ezil, ez atxeden hartu, ez da jaio ere. Aita mediku izateak eta alabeharrak hartara nahi izan zuten. Gainera, zoritxarrak, haren jaiotzarekin batera, amaren heriotza ekarri zuen. Beti izan zuen amaren utxa. Beti jakin zuen amak etziola ukatuko laguntasunik. Aita akordea ez zion inoiz laguntasunik eman. Izaera gokorreko gizona zuen aita. Beti izan zion begirune handia naiz eta bien artean eztabaida ugari izan. Salamanka auzoa, Madrilen itzalik handienekoa. Hortxe bizi izan zen Jesús Galíndez erbesteratzeko eguna etorri bitartean. Hiriburuko monotonia udako oporraldiak baino ez zuen hausten. Etxekoek Amurrion zeukaten etxera etortzen zirenean. Aldikada laburrak izaten ziren Amurriokoak, Ameriketako erbestaldian sarri gogora ekarriko zituen egunak. Txamartineko jesuitetan 8 urte egin zituen, aitaren agindupeko beste erabaki batek etorkizuna erabat aldatu arte. Inolako bokaziorik ez zuen arren, aitaren agindua onartu eta abokatutzarako bidea hartu zuen 16 urterekin, eta Complutense Unibertsitatean ikasten hasi zen. Jesusek euskalduntzat zeukan bere burua, baina ez zuen bere herriaren historia ezagutzen. Jakin minak Liburutegi Nazionaleko ohiko bisitari izatera eraman zuen, eta han Euskadiri buruzko liburu guztiak aztertzen hasi zen. Erabat handitu zuen horrek Galíndezen abertzaletasuna. Aitaren haserrea baino ez zuen eragiten jokabide horrek, aitak ez baitzuen inoiz ulertuko semearen jarrera. Galíndez, zuzenbide ikasketak amaitu ondoren, Madrilen geratu zen oposizioak prestatzen, etxeko beste guztiak behin betiko Euskadira etorri arren. 1916 uda. Aita Amurrion, eta bera Madrilen. Ez zuten gehiago elkar ikusiko inoiz. Gerrateak dena hondatzen du. Itxaropenak, asmoak, familiak, eta inoiz uste izango ez zuena gertatu zitzaion. Aitaren falta sentitzea. Galíndez Madrilen geratu zen. Matxinatuek euren menpe hartu nahi zuten hirian. Askatasun eskariei erantzuten eta desagertutakoak bilatzen hasi zen.
zeregin horiek amaitzean Bilbora itzultzeko asmoa zeukan. Halere, Errepublikaren gobernuko euskal ministro zen Manuel Irujok, Valentziara joateko deia egin zion, eta horrek bere planak aldrebestu baino ez zizkion egin. Irujok, presondegien zuzendaritza nagusiko letratu izendatu zuen Galindez. Laster utziko zuen kargu hori Ebroko frontean borrokan ziarduen Euskal Brigadarekin bat egiteko. Gerratearen benetako laztasuna antxe bizi izan zuen lehenengoz. Han ikusi eta bizi izandakoak ordura arte lagun izan zituen sinesmen erlijiosoak kolokan jarri zizkion. Jesús Galíndez, erabat minduta eta zalantzaz beteta geratu zen, gerratea amaitu zenean. 1929ko otsailaren 10ean, Frantziako muga zeharkatu eta hango egoera legeztatzeko agirien bila hasi zen batetik bestera. Frantziatik ies egin nahi zuen, Mexikora espazen Errepublika Dominikarrera. Azkenean, Karibeko irlarantz abiatzea erabaki zuen. Bidaiarako dirua bildu behar zuen, eta iraganeko haserreak albo batera utzita, aitak berak bidali zion Europatik aldegiteko behar zuen dirua. Errepublika Dominikarrak Bordelen zeukan kontsulatura joan zen bisatua eskuratzeko. Aretoaren tokirik irtenenean, Rafael Leónidas Trujillo diktadore dominikarraren kuadroa. Orduantxe ikusi zuen lehenengoz. Ez zuen orduan imaginatu ere egiten, hain begirada hotza zuen gizonark, beraren bizitzan eta heriotzan, zenbaterainoko eragina izango zuen. Jesús Galíndez, 1929ko amaieran iritsi zen, Santo Domingora. Diktadoreak Ciudad Trujillo izen berriaz deituriko hiriburu dominikarrera. Mila bederatzieun da hogeita berrogeiko martxoan etorri nintzen ni Santo Domingora. Alabarekin batera etorri nintzen. Hemen neukan senarra. Berton batu ginen da logikoa denez, gu baino aurretik iritsitako exiliatu guztiak ezagutzen hasi ginen. Gu eskinen da lehenengoak izan. Ez da gutxiago ere. Galíndezen bila hasi nintzen, zenbait liburu eman zizkidaten da berari entregatzeko. Eta ezagutuaz batera, simpatia handia agertu genion elkarri. Ze temperamentu irekiko gizona zen, izaera gazteduna, eta batez ere oso langilea. Leku batetik bestera ibiltzen zen, erbesteratu asko ez bezala. Hemengo espainiar askok ez zuten hain begionez ikusten. Askoz biziagoa zelako. Belari gertatzen zitzaion bezala. Dominikarrek harrera asko zobea egin zioten. Espainiar asko ez zen irteten euren mundu itxitik. Itxuraz, demokratikoa izan nahi zuen herrialdera iritsi zen. Alemaniari gerrarako deia eginda zion diktadoreak eta Frankoren erregimena zuen eredu. Indar militarrean eta goitik beherako kontrolean oinarritutako aginpidea zen. Bai atzerriko, bai barruko etsai guztiak suntzitzearen alde zegoen boterea. Guzti-guztia, benefaktorearen gogora. Alaxe deitzea gustatzen baizitzaion Trujillo diktadoreari. Errepublika Dominikarra, 1929an, 5.000 bat errefuxiatu Espainiar hartu zituen urtean, erbesteratu haietako batek esan zuen moduan, herrixka bat baino etzen. Herrialde oso pobrea. Oso isolatuta zegoen arrazoi politikoengatik, ez bakarrik irla bat izatearren. Politikoki, erabat isolatuta zegoen Latinamerikako beste herrialdeengandik. Ez zegoen lanik, lan intelektual gutxi zegoen eginda. Eta Frankoren diktaduratik ies etozenek, ez zuten euren egoera askoriko betu ona iristean. Konturatu gabe, oso krudela zen beste diktadura batera heldu ziren.
eta Santo Domingo zubi gisa erabili zuten. Hau da, hasieran 5000 etorri ziren, baina handik hiru urtera 800 eska zeuden. Euretako askok belauntzietan aldegin zuten, ze bigarren mundu gerra sasoian, Alemaniako urtekontzi asko zebilen hemen guretan. Gehienak Mexikora, Venezuelara eta Estatu Batuetara joan ziren. Paradoxa bada ere, bigarren mundu gerra aberasgarri egin zitzaien frontean ez zeuden herrialdeei. Esportazioa handitu egin zen, eta industrigintzaren sorrera ekarri zuen. Halere, Errepublika Dominikarrean miseria nagusitu zen gizatalderik xumeenen artean. Trujillok aberastasun guztia berarentzat baino ez baitzuen nahi, ez herritarrentzat. Herrialdea bere jabetzapean zeukan. Enpresak, kainabera arroak, hotelak. Aberastasuna biltzeko amorrua hain zuen handia. Sarri tokatzen zitzaion loteria. Azpilokoan ibilita jakina. Espainiarren exilioa gertaera garrantzitsua izan zen Errepublika Dominikarrarentzat, bai kulturaldetik, bai gizatasunari begira. Bapatean, talentudun eta gaitasun handiko jendea etorri zen, eta nola etorri ziren? Ba, Trujillok 2017ko hilketa egin berri zuen, haitiarren zoritxarreko hilketa. Eta seguruenik, atzerrian irudi hobea zabaldu nahi izango zuen. Zeregin horretan, lehenengo juduei eskaini zien babeslekua Pozua izeneko kolonian. Eta gero, ba, eskaintza berezi bat egin zuen. Jende asko harrituta utzi zuen eskaintza. Frantziara ies eginda zeuden Espainiarrak Errepublika Dominikarrera etortzeko gonbitea. Ez zuen hutsaren truke egin. Ez dago horren asmoa aztertu beharrik, gertaturikoa bera baizik eta horren eragina. Besoak zabalik hartu zituen Errepublikatik erbesteratuak. Ez baina kidetasun edo simpatiagatik. Eskulan kualifikatua zelako baizik. Etzekien etxaia etxepera etorri zitzaiona. Erbesteratuen artean, intelektual asko baitzegoen. Gerora aurre egingo zioten gizon emakumeak. Jesús Galíndez, Santo Domingon bertan geratu zen. Alfredo Matilla lagunaren etxean. Konplutensean irakasle ibilitako errepublikarra bera. Lobaton kaleko 8. atean izan zuten bizilekua. Eusko Jaurlaritzako ordezkari izendatu zutenean, etxe horretan txe lekutu zuten ordezkaritzaren egoitza. Eskola diplomatikoan klaseak ematen hasi zen, eta gizarte dominikarrean ezagun egin zen handik lasterrera. Alde, bizimodua monotonoegia egiten hasi eta suspergarriren baten behar izana etorri zitzaion. Dominikarrik apalenen gana urbilduz aurkitu zuen behar zuen bizipoza. Kafetegi honetan bertan, beste erbesteratu errepublikar batzuekin batera egiten zituzten solasaldiek ere nekatu zuten. Hiriburuan nain ospetsu egindako batzarroiek albo batean utzi arren, oraindik orain gaur ere gogoratzen dute Galíndez el Conde kaleko kafetegi honetan. Motozikleta zahar baten gainean herrialdea ezagutzen hasi zen. Samanako badiatik hasi eta La Romana, San Pedro de Macorís eta Santiagoraino. Ibilaldi hoietan hasi zen jabetzen errealitate dominikarraz. Ordura arte ez zuen bizimodu hori ezagutu. Gertutik bizi izan zuen herritarren miseria, nekazari eta arrantzaleen bizimodu gogorra.
Harreman hoiei esker, herritarrenganako maitasuna erabat handitu zen haren bihotzean. Eta oso mesedegarri izan zuen hori, etorkizunean egingo zuen lanerako. Hau da, Trujilloren erregimenari buruz egingo zuen doktore tesirako. Errepublika Dominikarrean zeharreko bidaia luze hori amaitu zuenean, ondo baino hobeto ezagutzen zituen herrialde hark eskainitako bi aurpegiak. Goi mailako gizartea batetik, bere ikaslerik gehienen jatorria, eta herriko gizartea bestetik, kezkak agerian azaltzen zizkion jendea. Herrialdean barrena ikusitakoak, hango egoera sozialari buruzko lehenengo hausnarketak egitera bideratu zuen, eta Cinco Leyendas del Trópico argitaratu zuen, beraren berezko sentsibilitate berezia nabari utziko zuen liburuzka. Errepublika Dominikarreko barneko politika zelata ez zuen ezer aipatu. Lagunik hurbilenen artean eta pribatuan baino ez zituen erakusten Trujilloren kontrako iritziak. El ni era dulón. Etzen gogorra eta ez zuen inoiz agerian azaldu erregimenari zion gorrotoa. Etzen horrelakoa. Eta jakina oso naturala zen. Etzen logikoa gu ona etorri, eman ziguten guztiaz beste barik aprobetxatu, egin ziguten abegiaz, eskainitako harrera onaz, eta bapatean erasoan astea. Horretarako hobeto hemendik alde eginez, eta horregatik Galíndez alde horretan kontu handi zibili zen, etzion gobernuari susmorako aitzakiarik eman, eta gutxiago Trujillori berari, baina hal ere beti egon zen guztiz bazterrean. Lasai beti, ze beste espainiar batzuek, gero alde egin zutenek, erregimenaren kontrakoa agerraldi batzuk egin zituzten, baina beti alde egiteko zeudela, ez hemen bizizaten zeudela. Eta are gehiago, espainiarrek hemen izandako jarrera gehien kritikatu zutenak, espainiarrak eurak izan ziren, batzuk behintzat, hasieran batez ere. Baina ez Galíndez, Galíndezek alde egitean, hemen etzen inor geratu beraren jokabidea zalantzan jarri zuenik, ez da ni neu ere, ez zuen inoiz inolako susmorik izan Galíndezek erregimena gutxiesten zuela esateko. Munduko gerrateak bazeramatzan bi urte, eta Galíndez amerikarrei laguntzen hasi zen. Karibean itsasontzi ugari zebilen orduan, eta Errepublika Dominikarra talaia paregabea zen. Nazien merkataritzako marinaren joanetorrien berri ematen hasi zen FBI-ari. Baina amerikarrek lan sakonagoa eskatu zioten, eta 1942-tik aurrera, DR-10 kodedun FBI-ko agenteak, Galíndezek berak hain zuzen, hainbat txosten pasatu zizkien amerikarrei, agente naziei eta falangistei buruz, baita herrialde hartan zegoen kolonia errepublikarrari buruz ere. Ez zuen gustuko zereginura, baina agindu guztiak betetzen alegindu zen. Gaur arte, ezin izan ditu inor korriburuzko agiriak ikusi. Lege Ipar-Amerikarren arabera, artxibo horiek desklasifikatzeko 50 urte utzi behar izan dira eta pasatzen. Dokumentazio horren zati txiki bat baino ezin izan da ikusi. Zentsuratuta gainera, baina argi dago Galíndezen eta FBI-aren arteko lankidetza estua. Galíndezek uste zuen, Agirre lehendakariak bezala, guda hura aliatuek irabazi ezkero, euskaldunei mesede ugari egingo zizkietela gudan emandako laguntzagatik. Hau da, Franco boteretik kentzen lagunduko zietela. Sasoi hartan dokumentatuta dagoenez, erbestean zeuden euskaldunen artean zabaltzebilen ustea zen gobernu iparamerikarrak euskaldunei lagundu egingo zietela bigarren mundu gerran aliatuei laguntza eskaintzearen trukean. Hau da, Franco kanporatzeko laguntasuna jasoko zutela amerikarren eta aliatuen aldetik. Eta gauza dokumentatua da, lankidetzarako linea bat gauzatu izana erbesteko euskaldunen eta inteligentziarako zerbitzu iparamerikarren artean.
eta Galíndez horretan atal bat baino etzen. Aginduak betetzen zituen, eta une hartan jarrera horrek bazuen zentzua. Gaurko ikuspuntutik ordea, aliatuen garaipenaren ondoren 47an gerrate hotza hasi zela jakinda, eta Estatu Batuak berehala Frankoren aldea agertu zirela, ba, porrota izan zen. Baina hori gaurko ikuspuntutik, ze bestela sasoi hartarako politika inteligentea izan zela ezin ukatu. Ez da larregi esatea Galíndez salatari hutsa izan zela. FBI-arekin zituen harremanak ez ziren barre egitekoak. Zertan zegoen interesatuta FBI-a, ba Estatu Batuetako unibertsitateetan ikasteko bisatuek eskatzen zituzten errepublikarren militantzia nolakoa zen jakiteko, ze pentsakera zuten jakin nahi zuen. Nor oberik Espainiar heldu berri haietako bapaino, errepublikarren jarrera politikoei buruzko informazioa jasotzeko. Galíndezek onartu egin zuen zeregin hori. Baina bere euskal jokaera kontuan hartua, onartua, ulertua izatekoaren truke. Eta hemengo infernutik alde egiteko bisatuaren truke hainbaten. FBI-ko agirietan harreman hori zehatz jasota egongo da. Dena den, haren antikomunismoa itxu-itxua zen. Ezaugarri askotan abaritzen zaio komunistekin zuen aldea, ez iritzietan bakarrik, eztabaida ideologiko hutsa baino askoz gehiago zen. Trujillori buruz, ez zuen txintik aitortzen. Eta beraren adimena zoartuta lan saileko legezko aholkulari izendatu zuten. Kargu horretan ziarduela nekazarien bizimodua hobetu nahian hasi zen lanean. Halako batean, nekazariek gobernuaren lasaialdi batean grebarako deia egin zuten La Romanako azukregileen artean. Trujillok ezin egoera hori onartu eta berehala etenarazi zuen greba. Galíndez ez zuten aurrerantzean begi honekin ikusi eta Karibetik alde egiteko asmoa zerabilen buruan. Handik alde egiteko beste arrazoi bat, New Yorkeko euskal ordezkaritza pisuzko partaidez hornitzeko beharrizana izan zen. Nazio Batuen erakundean Frankoren diktaduraren kontrako borroka hastear zegoen, eta ezinbestekoa zen Galíndezek zekizkienak agerian uztea. 1946ko otsailaren 13an, Miss Liberty estatuaren aurretik pasatu zen Jesús Galíndez barruan zeraman itsasontzia. Azkenbako maitasunak eratu zait dominikarrentzat. Askatasuna ara iristen deneguna, geurea balitz bezala ospatuko dugu. Bien bitartean, sufritzen dauden dominikarrek, nebarre bagaituztenon laguntza guztia izango dute. Mundu gerrak hainbat heriotza eragin zituen, eta 1946. Urteak albiste ilunak ekarri zituen euskaldunentzat. Irabazleek ahaztuta zituzten euskaldunekiko asmoak, eta Franco etsai berriaren kontrako aliatu bihurtu zitzaien. Komunismoa zen etsaia. Ez zuten itxaropen handirik, baina zeukaten apurra bertan bera geratu zen Londres eta Moskuko hitzaldien ostean. Aukera bakarra Nazio Batuetako borroka diplomatikoa zen eta Frankoren kontra nazioarte mailako zigorra lortzea. Bazekiten Ingalaterra eta Estatu Batuak horren kontra zeudena. Baina Agirre, Galíndez eta New Yorken euskal ordezkari zen Anton Irala legezko zeregin horretan hasi ziren.
Bosgarren etorbideko 30ean orduak eta orduak eman zituzten lanean legezko argudioen bila. Antxe zegoen Euskal Ordezkaritza. Aleginak alegin, alferreko lana izan zen guztia, eta Nazio Batuen erakundeak ez zuen onartu inolako neurririk hartzea Frankoren erregimenaren kontra. Erregimena ez omen zen ez egonkortzailea. Espainiako kasua horretantxe geratu zen. Eta horrek zuzen gara matza, Agirre, Irala eta Garindezen gana. Nazio Batuen erakundean esaterako lan handia egin zuen Duran kapitainarekin batera. Frankoren agindupeko Espainiari, erakunde horretan sartzeko aukera guztiak baztertzen alegindu ziren. Beraz, Espainia ONUko parteide izango zela jakitera eman zuten egunean, Belarrondoko handia hartu zuen Galindezek. Eta ordukoak dira bere orrialde literariorik ederrenak, tristeziaz beteak, adara jo otezioten sentsazioa erakutsiz. 1949, Iralaren ordez, Jesús Galíndez izendatu zuten New Yorkeko ordezkari, eta Errepublika Dominikarrean egindako pauso berdintxuak egiten hasi zen. Lana bilatu, eta Estatu Batuetan zuen egoera erregularizatu behar zuen. Lehenengo helburua, Kolumbiako Unibertsitateak ikasle latinoamerikarrentzako zuzenbide zibileko irakasle aukeratzean lortu zuen. Etengabeko bisatua lortzeko, FBI-aren laguntza jaso zuen, hango agente izaten jarraitzen baitzuen. Etzeukan denbora librerako asti handirik, baina altzuenean, New Yorkeko auzo marginaletara joateko ohitura hartu zuen. Harlem Hispanora batez ere. Kolonia guztien artean, Puerto Rico arrak izan zituen gogokoen. Eta 1942, Puerto Rico en Nueva York argitaratu zuen. Latino marginatu hoiei buruzko liburuzka soziala. Gutxiengo hispanoen ezagutza hain handia izan da, FBI-aren zat agente aproposa bihurtu zen. Galindezen prestigioa, egiazko informazioa lortzeko bermea zen. Eta komunitate hoiekin nahin lotura estua izanik, inolako arazo barik infiltratzeko aukera zuen. Unibertsitateko katedrak kontaktuak ugaritzeko aukera ematen zion, eta Galindezen izena New Yorkeko zirkulu politikoetan ezagun egiten hasi zen. Agente bikoitz gisa egin zituen lanen artean larriena, ekintzaile puertorrikoarren berri ematea izan zela susmatzen da. Garai hartan, FBI-aren eta CIA-ren ikusmiran zeuden Trumanen kontrako atentatuagatik, hau da, Truman hiltzeko saiakeragatik, horko ekintzaileak luzaro egon ziren gartzelan. Horretan hartu zuen parte. Eta jokabide horrek arre egin zuen apurka-apurka, era horretako zeregin ilunetan zebilen edo zein gertatu izaionez. Baina ez zuen inork benetan jakin Galindezen eta FBI-aren arteko harremana zenbaterainokoa izan zen. Etzekien inork NY-a 507, S isilpeko berri emailea, hileron 80 baino komunikatu gehiagoren arduraduna, Euskal Ordezkaria zenik. Informazio kopuru horren trukean, hilean 120 dolarreko soldata jasotzen zuen. Galindezen urrengo ardura, Trujillo zen.
Errepublika Dominikarrean zegoela isilik egon bazen ere. Orain, New Yorken, beldurgabe hasi zen Trujilloren aurkako iritziak azaltzen. Artikuluak, manifestazioak kontsulatuaren aurrean, eta azkenean, doktore tesia. Tesi horrek Kolumbiako unibertsitateko ateak betiko zabaldu zizkion. La era de Trujillo. 700 orrialdeko liburua, ondo baino hobeto dokumentatua, benefaktorearen handinaien gogortasuna eta ironia ageri-agerian utzi zituena. Liburua 1945ean argitaratu zuten eta erregimenera hondamendia ekarri zuen. Estraineko zausartu zen norbait, Rafael Leónidas Trujilloren ibilbide politikoa eta ekonomikoa hankaz gora jartzen, eta haren maitasun kontua garrotzen. Hemen, Santo Domingon, beldur handia eragiten zuen Trujilloren izenak. Eta Filadelfian ikasten den bilela, ausartu ere nintzen egiten Kolumbiako unibertsitatera joaten hango ikaslea izan zelako Galindez. Enintzen ausartzen, bertako mintegietan, eztabaidetan parte hartzen. Beldur nintzen norbaitek ezote zuen jakingo, unibertsitate hartan ibiltzen nintzela. Eta handi gutxira, New Yorkera egin nuen bidaia batean, tesia irten eta gero, ba, New Yorken erbesteratu Errepublikar Espainiarren bizileku zen auzunea bizitatu nuen. Zenbait liburu denda zeuden bertan eta bueltaka ibili nintzen Trujilloren poliziaren bat noiz ikusiko beldurrez. Dendan sartu eta bi ale erosi nituen. Liburuak aleratuaz batera, garbitu beharreko etxaien zerrendari gehitu zioten Galindezen izena. Diktadoreak ezin zuen jasan liburu hartan, bere burua odolzaletzat agertzea, beren gizontasuna zalantzan ipintzea edo Ramfis semearen aita zela zalantzan jartzea. Beraz, plan bat asmatzen hasi zen. Ez zuen nahi bere agenteek New Yorkeko ordezkaria hiltzerik. Baitu egin nahi zuen, bere aurrera ekarri eta aurrez aurre ezagutu, beretaz halako astakeriak idatzi zituen gizona. Zer uste dudan gertatutakoaz? Nire iritziz gehien bat interpretazio faltsua egin zela. Batez ere Trujilloren jendearen artean. Egia da heriotza ekarriko zion liburu ospetsuaren idazle izan zena, baina liburu horretan, ez duzu zerbait eraso, gutxietsi edo iraintzen duen hitzik aurkituko. Gauza bakarra zera da, honako hau esan zuela. Liburuan bertan idatzi zuelakoan nago, ba zera, Ramfis etzela Trujilloren semea. Andre Mariak beste gizonezko batekin izan zuela. Eta hori nahikoa izan zen Trujillorentzat Galindezenganako gorrotoa eta ikusiezina sorrarazteko. Hil nahi izaterainokoa gainera. Uste dut Galindezek ez zuela inoiz pentsatu ere egin nolakorik gertatuko zitzaionik. Nire ustez, logikoa denez, leku bat utzi eta beste herrialde batera zoazenean, herrialde libre batera, nora eta estatu batuetara, herrialde segurua, zeiakina, Kubara edo Mexikora joan ezkero, nazio horietan erasotua izateko, mendeku hartzeko arrisko handiagoa duzularik, ba, beno, bere estatu batuetara joan zen, eta seguru nago burutik ezitzaiola pasatu ere egin alako amaiera izango zuenik. Azkenean bai, jakina, hasieran ez liburua idatzi zuenean ez. Dominikako zerbitzu sekretukoak Joseph Frankekin kontaktuan jarri ziren. Trujillok estatu batuetan zituen soldatapeko batekin eta bahiketarako zehaztasunak eman zizkioten. Handik gutxira, Frankek goitik bera ezagutzen zituen biktimaren atzera aurrerak goizetik gaueraino. Bazekien gauez berandu ateratzen zena unibertsitatetik. Eta 6 metro geltokitan irteten zen etxeraino oinez joateko. Gainera, Gerald Lester Murphyren zerbitzuak kontratatu zituen. Murphy izan behar zuen N68100 matrikulako C-18 Beechcraft hegazkinaren pilotua eta Errepublika Dominikarreraino eramango zituena.
Galíndezek, salbu zeukan bere burua New Yorken, FBI-an zituen kontaktuengatik. Halere, tramparen bat prestatzen zebiltzala heldu zitzaion belarrira, eta bulego federalak erne egoteko aholkatu zion. Behar bada elkarrizketak entzuten zizkiotela eta debekatu egin zioten bere telefonotik kuartel nagusiarekin kontaktatzea. Ordutik aurrera, Galíndez jadanik beldur xamar, bere burua zaintzeko neurriak hartzen hasi zen. Ibilbideak aldatu zituen, eta ohiko lekuetara ez joaten hasi zen. Jateetxetan atera begira esertzen zen beti, eta jakapean artxenala zeramala ematen zuen. Baina esia estutzen zijoan ordezkariaren inguruan. Fernández Márquez, errena izeneko eta itxura zerbesteratu espainiarra zirudien gizon baten bisita izan zuen. Trujilloren agindupeko agente batzuen izenak eman zizkion. Galíndezek susmo txarra hartu zion mezulariari, eta horren berri eman zion FBI-ari. Etzekien bahitua izateko trampa ordurako martxan zegoela. Trujillo politiko amerikarren eta agenteen artean zuen eraginaz baliatu zen, euren artean New Yorkeko zenbait poliziaz. Polizia hoiek bazekiten nola jokatu behar zuten. Galíndez bakarrik zegoen benefaktorearen makinaria guztiaren aurrean. Eta Galíndezen kasurako, ba, aparatu oso komplikatua eratu zuten, ze ez dugu ahaztu behar, baik eta horretan Trujillok Estatu Batuetan zuen tramak hartu zuela parte. Esaterako, sasoi hartan oso ospetsua zen senatore batek, McCormack izenekoak, eskuin muturreko ultra hutsa bera, Trujillok ordaindua. Eta egiaztatuta dago bi edo hiru behintzat New Yorkeko benetako poliziak zirela. Joseph Frankek, operazioaren buruak, 1946ko martxoaren 12 zela eguna esan zien hiltzaileei. Egun senti hotza, baina eguzkitsua izan zen. Eta apartamentutik ateratzean, Galíndez Washington plazaran zabiatu zen, parkean zehar paseoren bat egiteko asmoz. Ordurarte hartutako segurtasun neurriak zirela eta aspaldietzela San Patrizio katedralera joan gogoratu zen. Meza entzun ostean, unibertsitaterako bidea hartu zuen bere klaseak emateko. Eskolak amaitutakoan, Evelyn Lang ikasleak 57. kaleraino auto zeramango zuela esan zion. Galíndezek, kafe bat hartzera gonbidatu zuen Evelyn handik gertuko kafetegi batean. Gaueko 10:30 baziren elkarri agur esan ziotenerako. Hotz handia egiten zuen. Ordezkariak pausoa arindu zuen 8. etorbideko kantoian zegoen metrorako sarbiderantz. Berak ezin zuen sumatu bide horrek heriotzara eramango zuela. Hiru gizonezkok eraso zioten. Joka hartu eta espaloi ondoan aparkatutako ambulantzia batean sartu zuten. Ibilgailuan ahoa estali eta New Jerseyko Newark aireporturantz abiatu ziren. Han zuten zain hegazkina. Barruan pilotua eta mediku bat zeuden. Osagileak hegaldia tontotuta egin zezan somnifero bat eman zion Galíndezi. Operazioa ezin biribilago atera zitzaien. Ez zuen inork ezer ikusi ez entzun. Bi motoredun hegazkina Newarken aireratu eta hegoalderantz abiatu zen, Estatu Batuetako ekialdeko kostaldearen gainetik. Handik ordu gutxira lur hartu zuen Lantanako aerodromoan, Miamin, erregaia hartzeko. Gasolindegiko arduraduna kabinatik zetorkion kloroformo usainaz ohartu zen, eta Murphyri horren arrazoiaz egin zion galde.
pilotuak gaixo bat zeramala erantzun omen zion. $84 ordaindu eta berriz aireratu zen. Urrengo lurrartzea Monte Cristiko pista galdu batean izango zen, Errepublika Dominikarreko iparraldeko herrixka batean. Murphyk antxe entregatu zien bidaiaria, erabat drogatuta, militar dominikarrei. Hori egin eta Estatu Batuetarako bidea hartu zuen pilotuak. Galindez beste hegazkin batean sartu zuten herrialdeko hiribururantz. Hegazkineko pilotua Octavio de la Maza zen, Trujilloren segurtasun burua. Presidentearen jauregian zain zeukan diktadorea Urduri. Une hartatik aurrera hartu zuten indarra hilketaren hipotesiek. Euren artean seguruenak torturak eta galdeketak hartzen ditu kontuan, tiroren bat eta gorpua karibera bota izana malekoiaren ondoan. Geroztik, isiltasuna. Trujillok danok dakigun importantzia eman zion txostenari eta baitzea erabaki zuen. Santo Domingora ekarri eta hiltzeko. Heriotza nola izan zen, ba oraindik ikerketapean dago. Ez dakigu Haziendako Fundazioan hiltzuen, hasieran fustarekin zigortu zuen ala ez, aurrez aurre eztabaidarik edo borrokarik izan zuten, lurpean sartu ote zuten, Babingen edo Okoboba mendiaren inguruan, hori denoi anekdotikoa da. Egia den gauza bakarra zera da. Trujillok New Yorken baitu zuela. Handik Miamira eraman edo Floridara, Floridatik Monte Cristira eta Monte Cristitik Santo Domingora. Eta geroago korik ez dakigu ezar. Dirudienez, torturapean hiltzuten, eta gero, Santo Domingo aurrean dagoen zulo batera bota, itxas leze batera. Ordurako mundu guztiak ezagutzen zuen lekura, arraxe jaurtitzen baitzituen Trujillok biktima guztiak. Kontakizun horixe da onartuena, baina geroago, gutxien uste dugunean, ba egia guztia jakingo da, eta behar bada kare bizitan egongo da gorpua. Horrelako zerak ez dira oraingoak zaharra baino. Eta, bai ba, argi dagoena zera da. Hil egin zutela, Trujilloren beraren nahia izan zela hori, Galindezek kaleratutako iritziek sumindu egin zutelako. Antzera jokatu zuen Galizia resiliatu batekin ere, bere seme alaben maixu izana, ba ez zuen bakerik izan Mexikon harrapatu eta hil arte, autoak zapalduta hil zuten. 1946ko martxoaren 18an, desagertu eta 6 egunera agertu zen prentsa Amerikarrean lehenengoz bahiketaren berri. Poliziak, bere aldetik, ikerketak hasi zituen. Baina hain zen nahasia dena, ezinezkoa zen denbora laburrean ezer argitzea. New York Timesek ez zuen inolako zalantzarik haren guztiaren atzean Trujillo zegoela esateko, eta kronikek egunetik egunera gero eta salaketa gehiago agertu zituzten. Dena den, egiaren bila egiten zebiltzan ikerlan guztiak euskal ordezkariaren izatea intoksikatzeko kanpaina baten bidez isildu nahi izan zituen Trujillok. Gero komunikabide sare batek ere eragin handia izan zuen Galindezen bahiketa isilpean gordetzeko. Bahiketa burutuaz batera, intoxikazio kanpaina bati ekin zion Trujillok. Ursera igez egin zuela Galindezek, espioi sovietarra izan zela, sasoi hartan hainbat espia britainiar deskubritu zituztenez, psikosian abaria zen. Etzela bizimodu arrunteko gizona eta hau eta bestea, menteku sexuala zela, hau da, dena zegoen guztiz programatuta jendeak susmorik hartu etzezan. Bahiketaren norabide ustel batera zabaldu zuten, itxasontzi batera bahitu zutela adibidez. Gero argi geratu zen itxasontzirik ez zutela erabili izan. Hori denoi bahiketa hegazkin batekin egin zutela ezkutatzeko. Dena zen gezurra.
Trujillo ez zuen beste asmorik Galíndez lehenbailehen garbitzea baino. Trujillok inguraturik ikusi zuen bere burua, eta lekukoak isilarazten hasi zen. Gerald Murphy pilotua Karibeko arrezifeetan desagertu zen. Pilotuaren gurasoen eta neskalagunaren ikerketek ez zuten inolako emaitzarik izan, naiz eta FBI-ak ere herritar amerikar bat hila izan zela susmatuta ikerlanean parte hartu. Segurtasun buru hoiak, Octavio de la Mazak, bere buruaz beste egin omen zuen kuarteleko dutxetan bertsio ofizialaren arabera. Eta Rivera doktorea, Galíndez drogatu zuena, pozoituta hil zen. Lantanako aireportuan, hegazkina erregai zornitu zuen langilea ere, modu arraroan hil zen. Trujillok bere dolumina agertuz gutun bana idatzi zien guztien familiei. Eskandalua handia izan zen, ze Trujillo hildakoen artean, Estatu Batuetako hiritar bat zegoen, Galíndez bahitzeko erabiletako hegazkinaren pilotua. Eta hori arazo politiko latz bihurtu zen, Estatu hartako ordezkari politikoen artean. Eta horregatik, Trujillo Estatu Batuetan itzala galduz joan zen. Trujilloren kontrako jarrerak agertu ziren komunikabideetan. Naizta ordura arte, Amerikarrek Santo Domingon zuten euren gizontzat euki, ez? Eta berataz, Rusbelek Somoza zelata esandako gauza bera esaten omen zen. Gizon hori puta seme hutsa da. Bai, baina gure geure puta semea. FBI-a, Edgar Hoover buruzuela, etzen gauza izan behin betiko arrastoak aurkitzeko. Trujillok bere eskuzuen guztia egiten baitzuen arrasto horiek, desagertarazten, bai New Yorketik, bai Santo Domingotik. Probarik lortu etzen arren, eragina berbera izan zen, ze Galíndezen hilketaren ondoren hasi zen diktaduraren gainbera. Charles Porter senadorearen ikerlanek ere ez zuten erantzurik izan. Eskandalua itzela izan zen. Diktadore latinoamerikar batek, doktoradutzako ikasle bat non eta New Yorkeko kaleetan baitzea. Beraren herrialdera eraman eta anil. Hain izan zen handia eskandalua, Trujilloren diktadura handik bost urtera desagertzeko lagungarri izan zen. Asko lagundu zuen horretan, Oregoneko Charles Porter kongresistak, ze Murphy, hegazkina onaino ekartzearen salatua izan zen pilotoa, Oregonekoa zen, baitan eskalaguna ere. Eta 26 urteko diktaduraldian, orduantxe lehenengoz bete zen prentsa amerikarra, Trujilloren diktaduraren kontrako artikuluz. Life aldizkariak, inteligentziarako zerbitzu amerikarren gandik lortu zuen bahiketa hura nola gertatu zen jakitea. Itxura sentsazionalista emanik argitaratu zuen guztia. Publicó en una forma muy sensacionalista. Azkenean, hiru urteko lanaren ondoren, txosten haietan zehaztutako kasurako ezin hitz zoribeltzagoa idazten hasi zen FBI-a. Artxibatua. Eta Jesús Galíndez ez da inoiz itzuliko zarobera.